Kaixo, egun denoi, ongi etorri gaurko Ezoizko Udalbatzarrara, kasu honetan Europako hauteskundeetako zozketa egingo dugu gaur, eta, udalbatza bat egin behar dugu, eta gero notifikazioa bidali etxeetara. Orduan horretzen dugu pixka bat udalbatza, gero denbora gehiago edukitzeko eta banatzeko ondo notifikazioak. Orduan hasten geha ondo iritzen bazaizu lehendabizi puntuakin. Lehendabizi puntua da ekainaren 9an egingo diren Europako Parlamenturako hauteskundetarako hauteskunde maietan egon beharko diren kideen zozketa. Oso azkarra den, badakizu ella, hori da. Orduan, orain hitz emango dugu idoiari eta zozketa. Bai, oso ondo. Hau badakizu hori da, botoitxo bati eman eta emango diot. Eta listo. Ya está. A ver. Dena daude, atera da. Ondo atera da, hemen jaba daude, eta orain jakina hasiko diogu agraziatuei. Lehenengo aldiz bezala, zintzilikatu dugu web horrian zerrenda, eta nahi duena ikusi dezakete gero web horrian zein tokatu zaiota dena. Jakinarazpenak. Bai, jakinarazpenak gaur bertan hasiko gara bidaltzen. Horren bertan, bai. Ez dakit galderak edo zerbait esateko puntu honetan, Nerbe, zerbait esateko eukenez, zuk zerbait ez bazal. Ez, aipatu nahi nun hori zerrendan, webgunean publikatzen den zerrendan, 5 ordezkari azaltzen dira postu bakoitzeko, baino berez lehenengo 2 ordezkariei jakinarazten zaie. Gero, ikusten baldin bada behar gehiago dagoela eta bestei abisatu bertzaiela, hasiko zaie abisatzen, baino printzipioz lehenengo 2 ordezkariei bakarrik. Noski titularrari eta 2 ordezkariei. Eskerrik asko. Bigarren puntura goaz eta bigarren puntuan dakagu, ekainaren 9ko hauteskundeetarako kartela doan jartzeko, libre egongo diren leku publikoen banaketarako, jende horreko zozketa. Idoia igual emango esutitza zuri ere, jakiteko zeintzuk zein izan da zerrenda edo ordena eta aukeratzeko gero. Bai, 2019ko parlamentuan, lehengoa geratu zena, EAJ-PNV, bigarrena EH Bildu eta hirugarrena PSOE. Orduan, zuek erabaki behar dezue. Eta gu beti bezala aukeratzen dugu lehendabizia eskuine eizkerretan azten. Betiko basala. Guk zeigarrena, beti bezala. Azken. Eta arme, barkatu, endos. Empezando por la izquierda. Vale. Zerbait gehiago, nahi dezu zerbait gehiago esan, Erme? Ez, euken, agurtzaren zerbait gehiago, ez, Idoia, orduan honekin ematen dugu gaurko Ezoizko Udalbatzarrari bukaera, eta, eskerrik asko nahi.